Kaixo, oraingo honetan bat A atazean nondik norakoak azalduko dizkizuet bideotutorial honetan. Ataza honetan teknologia digitalen bildumaren berrikuspena egitea eskatzen zaigu. Pixkat helburua kontzientzia digitala zabaltzea izango da eta erabiltzen ditugun teknologia digitalen erabilera arduratsua egiten dugun edo ez bermatzea izango da. Ondorioz, orientaciones sobre el uso de herramientas digitales en el ámbito educativo desde la perspectiva de la protección de datos INTEFeko dokumentua oinarritzat hartu, erabiltzen ditugun teknologia digitalak sailkatu egin beharko ditugu hiru taldetan. Hemen sailkapena izaten da berdea irakasleek erabili dezakete, horia erabili daiteke baina baldintza zehatz batzuk betez, eta gorria ezin daiteke erabili. Eta kasu honetan ordezkatuko genuen edo ez erabaki beharko genuke. Horretarako nik dokumentu bat egin dut, non lanketa hau egiteko hasieran egin dutena izan da nire hasierako teknologia digitalen bildumaren proposamena egin dut, eta teknologia bakoitza bai orientaciones para el uso del alumnado eta zenbaitetan bai lagungarri bezala beste webgune hau izan daiteke, hau ere koloreka sailkatzen da, eta pixkat hitz egiten dizu terminoek zer esaten duen. Bueno, beraz, hemen duzue nire teknologia digitalen bildumaren berrikusketa. Gauzan hasierakoa, amaierako sailkapenean irakasleentzako erabiltzen ditugun aplikazioak, herramienta digitalak eta ikasleentzako erabiltzen ditugunak. Herramienta guzti hauen sailkapena egin dut, eta hemen berdeetan PowerPoint, Office berdea, WhatsApp, beti ere helduen artean erabiltzen denean, eta helburu konkretu batzukin, eta telefonoa. Nik komentatu behar dut WhatsAppa soilik irakasleen artean erabiltzen dudala, eta beti ere laneko gauzentzako. Gero, horiak diren aplikazioak, Googleeko suiteko aukeratu dituena herramientak hemen sailkatzen dira. Hemen Gmail, Calendar, Drive, Form, Classroom, bai, denak Google Works for Educationekoak izango lirateke. Gero Corrubrics Google Suiteko ekosisteman lan egiteko komplementua delako, Genially, ChatGPT, Padlet, YouTube eta Kahoot. Baina beti baldintza konkretu batzuk beteta, bai? Ikusi ez duen bezala, lehen esan dizuet, irakaslentzako hauek izango lirala, eta ikasleentzako ondorengo hauek. Zer esaten du irakaslentzako? La aplicación se utilizará como una herramienta más dentro de la función educativa, eta hori, pixka jarraitzen du, baino betetzen dugu. Los trabajos o pruebas realizadas por los alumnos nunca deben de ser difundidos ni publicados a través de la herramienta de la aplicación, eta hori betetzen dugu. Eta los padres o tutores legales han de ser informados de la actividad realizada a través de los medios corporativos y no debe hacerse a través de herramientas o aplicación externa ni del uso de redes sociales o medios de mensajería instantánea. Eta nik uste hau hobeto azaldu egin beharko genukela. Gomendioen artean, asegurarse que el tipo de información va a ser tratada por la herramienta, evitando el tratamiento de datos personales de los interesados. En el caso de que se traten de datos de carácter personal del alumnado, estos se limitarán a los mínimos posibles y estarán anonimizados, edo pseudonizados, eta hau betetzen dugu. Eta beti ikastetxean emailak anonimizatuak ditugulako. Eta ikasleentzako kontutan hartu beharko genukena izango lirateke, se debe informar de forma clara y comprensible al alumnado y a los padres o tutores legales del uso que se va a hacer de la aplicación, hori azaldu egin martzaile, herramienta aukeratzen dugunean, y que se debe solicitar el consentimiento a mayores de 14 años, y de los padres o tutores legales de menores de 14 años, eta hori guk normalmente betetzen dugu. Hala ere, revisatu egin beharko genuke. Eta gorrien kasuan, Instagram geneukan, irakaslek Instagram guk soilik publizitatea egiteko bezala erabiltzen genuen, eta orduan erabakiet kentzea, EASoko webgunean berriak publikatuko dira hemendik aurrera, eta ez ditugu gure kontuan publikatuko, edo behintzat nik nire klasekoak edo nire zeakoak ez.
Eta oharretan, en caso de que sea necesario almacenar o conservar los trabajos que se materialicen como fruto de su uso, estos se han de alojar en la nube o en el aula virtual proporcionada por la correspondiente AE. Centro educativo no debe estar en la herramienta de aplicación externa. Eta hori gertatzen zen Instagramekin. Y los trabajos o pruebas realizadas por los alumnos nunca deben ser difundidos ni publicados a través de herramientas de aplicación por parte del alumnado. Eta gero beste programa erabakietena kentzea dudak dauzkatelako CapCut izan da, eta gomendioetan los servidores donde se almacenan los datos personales deben estar en la web, eta ikusiet CapCut TikToken berdina dela, eta orduan bazpare erabakiet kentzea eta Canvaren gatik ordezkatzea erabaki dut. Eta beraz, hau izango litzateke nire teknologia digitalen bilduma errebisatu ondoren. Eta, bueno, esan beharra daukat, erreflexiorako oso ondo etorri zaitela ariketa hau, egia da, zenbait teknologia ez nuen pentsatzen gorriak izango zirenik edo gorriak izan zitezkenik, eta bai pentsatzen dut, agian ohitura daukagula erramienta digital konkretu batzuk erabiltzea, ba, errazak direlako erabiltzen edo eskuragarri daudelako sarean, baina bai uste dut egin behar degula erreflexio bat, bai hezkuntza komunitateari egokituak dauden erramientak erabiltzeko sustatzea ikasleekin. Eta nik uste dut agian, bueno, amaitzeko, egokia litzatekeela, adibidez gure zentroan mintegi bakoitzak erabiltzen dituen beharrak aztertzea, eta gero amankomunean jartzea ikastetxearekin jakiteko erramienta digital onuragarrien kode bat edo zerrenda bat egiteko dudak izango bagenituzke modu argiagoan, bai, gure zentroaren barruan argitzeko aukera izateko. Bueno, espero nire reflexioa ona izatea eta eskerrik asko.